Bueno, aze, galdera bota baino lehen, gogoratu nahi nuke nola zut gehigarri berezia, eh? egiten zenuen, eginen. Oso Europa polita. nizena zuen, hamasi bai, atera genitun. Bai, bai, bai. Eta... Maite gogoratuko da, maite antzeon. Bai. <laughs> Gainera, pues hori, kriston lan eta benetan ikusten zan hor, bai. Eta orduan, ba, ikusten genuen Europa eta beste ikuspuntzutik esan pixka bat, nik uste dut, ilusio gehiago sortzen zela, ez? Europari buruz eta instituzioi buruz. Baina gaur egun ikuste dut nahiko euroesteptikoa bihurtzen ari gara, ez bakarrik zentzu politikoan, baizik eta ikusten dugula ba, ez dagoela o, ez, o oso egiten zaigu zineztea Europa gure eskubideak ba, bestu dezakela, ikusita zer gertatzen ari den adibidez ba, ez daukate indarrik e, zeutan dauden konzertina famatu hauek e, gobernu espainola behartzeko kentzeko. Edo Italian ba, itotzen dira inmigranteak eta Europak ez du ezer egiten. Ez ditu neurri, benetako neurri dikartzen edo Frantzian ikituen kaleratzeekin. Nola konbensitu ba, hori ba, zer egin dezake, zer egin behar da Europan ba, hori lortzeko, porque oso zaila da zineztea zerbait egin dezake. Ba, nik uste batzutan, e, ahaztu egiten geala Europar Batasuna dela estatuen Europa bat. E, Europar e, batasunaren barruan, estatuek eman dizkiote Europar batasunari eskuduntza batzuk, e, ahalmen batzuk eta politika batzuk e, garatzeko E, aukerak. Baina beste gauza askotan ez. Estatuek e, kontrolatzen dute bai Europar batasunak egin nahi duna, eta are gehiago askotan Europar batasunetik etortzen saiona ere, bueno, beraien erritmora aplikatzen dute, edo ez dute, edo ez dute aplikatzen ez. Europar batasunak egin ditzake e, txosten, Europako parlamentuak e, atera ditzake erabaki eta proposamen interesgarria, baina gero estatue borondaterik ez baldin badute eta askotan ez dute borondaterik espaldi madute, ba, hori ez da e, eserrean geratzen da, ez da adibidez, aipatu desuna, ba, kanpoko, kanpoko mugak, ez? E, Europar batasunak zerbait egiten baldin madu kanpoko mugak estutzea edo iztea. Baina ez Europar batasunak hori nahi dutelako, estatuek hori nahi dutelako. Eta estatuek ez dituztelako e, askotan defendatzen beraien printzipio nagusietan e, jasotako hainbat gauza, ez? Hori guztia nik uste dela Europar batasuna estatu horiek, estatu gehienek eraman dutelako eskuinera. Bai, Europako Parlamentoan dagoelako eskuineko gehiengo bat, eta estatu gehienak eskuinekoak direlako. Azkeneko urte hauetan, eta ez bakarrik krizia lertu danetik, 2008an gutxura bera, azkeneko urte hauetan, estatuek, Eta, eta neurri baten Europako Parlamentuak ere duen eskuineko gehiengoarekin, Europa mandute eskuinera eraiki dute eskuineko Europa bat. Horregatik dain importantea, eta horregatik daude gure Europako parlamentoan eskerra behar dalako eta eskerrean onarritutako Europa bat eraiki behar dalako. Europa erritar guztientzat e, baliagarri izango dana, erritar guztientzat eskubide guztiak defendatu eta bermatuko dituena, eta barruan dauden herrien eskubidea defendatuko dituena.